Kaixo, ni Edurne naiz, Ogi Berri Azpen triatloi taldeko kide bat naiz, Antxotarra, 42 urte dauzkat, seme-alaba bat eta kirolaria. Hasiera batean, Antxoko San Silvestre batean hasi izan gauza ez. Taldekideko bi ahizpak apuntatu zian lasterketan parte hartzeko, hortikan lasterketa hori egin, eta hortik suertatu zitzaigun triatloi bat egiteko gogoak. Hortarako entrenamenduak oso desberdina dira. Triatloi bat egiteko, hasiera batean federatua egon behar dezunez, eta ikusita pixkat, iruditu zitzaigun, zergatik ez, gure taldetxoa sortzea. Eta gure talde klub familiarra egin dugu. Nahiko familiarra da, txikia da, eta berezia. Gure helburua da kirolaz gozatzea, eta gehien bat gure seme-alabei kirolak ematen dituen baloreak erakustea. Gure lasterketa guztietara seme-alabekin joeten geha, eta gero bai nabarmentuko dugu esperientzia berria bezala Santanderrea joan ginen egitea 100 kilometro 10 taldekide, bakoitzak 10 kilometro inbartzitun. Horretarako, Euskal Herriko jende desberdinako talde bat osatu genuen proba hori egiteko. Ni berdin esaten dut beti, niretzako garrantzitsuena da emakume batek egin behar duen lehenengo gauza da lotxak etxean utzi. Lotxak kendu eta kalera irten egitera. Ni Garaz Ezkerro naz, 19 urte ditut eta ilun beharraun elkartean arraun iten dut duela 5 urtetik. Neskak poliki-poliki konfiantza hartzen jundia, orduan behaiengan konfiantza gehiago izan dute, orduan indar gehiago hartzeko gai izan du dira klub honetan. Klubak beti izan du helburua neska bote bat uretan eukitzia, berdin duzen kategoritakoa, behintzat neskak egotia. Oain arte lortu da eta oaingo helburua neska gehiago etortzia. Klub honetan beti ondo dira neskan taldiak, azkeneko urtetan direktiban neskak poliki-poliki sartzen jundia eta urte behintzat direktiba barruan neskak gaude. Arro gaude, arraun elkartean beti ondo diela neskak arraunean. Emakumeak mutiak bezala gai gala kirolian ibiltzeko, eta oain arte demostratu da, eta beldurri gabe probatzen hasten dela. Ni Itziar naiz, Trintxerpe klubean jolastet, futbolaretoan. Taldea sortzeko motivazio izan zen futbolean jokatzeko gogoa, eta horretarako aurretikan beste ekipotan jokatutako jendea ginen eta elkartu ginen azkenean lagun talde bat geha eta horregatik elkarrekin jokatzeko. Gipuzkoa mailan denez, herri berriak ezagutzeaz gain, jende berria ere ezagutzen duzu, eta orduan beti azken finean ekipoan beti rollo ona sortzen da, eta gero horrek ere beti ekartzeitu afariak eta beste olako gauzake bai. Kluban helburua azken finean da guretzako ongi pasatzea eta denok jokatzea, eta gero horren barruan emaitzak lortu baldin maitzazkegu eta zehose polita lortu, asko zobeto. Ekipo berria geha, aurten da 2. urtia eta egia da urten Facebooka sortu dugula eta horrela, eta orduan horren bitartez gure partiduen emaitzak eta publikatzen ditugu hor, eta orduan jendeak berri gehiago daka, baina egia esan herri mailan eta horrela ez dago gure berri asko. Ezagutzera ematen gehan gehiago eta horrela afizioa edo sortzen dugun, ze egia da hemen ez dunez eskura harrapatzen jende gutxi etortzen dela animatzen. Eta partidotarako oso ondo etortzen da laguntza hori.